Gilen Iribarren itsasukoa, edo itsasu-aja, ez dakit. Ados, lehen galdera da, zut txapelketa, txapelgotik, ze espero duzu jasotzea eta zer eman nahi zinuke? Satisfakzio pertsonala nahiko nuke jadanik ASBT, hori egitea lortzen bali badugu ez da gaizki izanen, eta gero da pixka bat bertsoaitzaren inguruan dinamika txikitzea iparralde mailan. Suposatzen baitut plaza batzu badirela irabazteko eta behar da publiko berri hori esker lortzen direla plaza berri horiek. Betiko publiko berdintsua mugitzen delako iparraldean eta badira batzu interesari daizkeenak, ez direnak bortxaz botuak bertsolaritzari, beraz lehiu bat ideki publiko berri hori. Eta beraz, uste duzu txapelketa dela modu bat ikusarazteko behar hainitz ikusten ez den praktika bat edo nola ikusten? Modu bat izaiten alda, ze txapelketak badu bere publizitatea, bere desafioaren xarma hori, eta izaiten alda modu interesgarri bat publiko horren bideratzeko. Gero ez da txapelketa bakarrik, txapelketaren ondoan badira hainitz gauza interesgarriak direnak eta berdin dinamikoak direnak, baina ez dutena ahal berdina ez publizitatearen aldetik eta jendea laguntzeko edo txapelketak badu holako enbutu itxura bat, pixka bat jendea biltzen duena hortarat. Eta uste duzu iparraldean bertsolaritzaren zabaltzea importantea dela Euskararen inguruko mugimenduarentzat edo nola ikusten duzu hori? Dudarik gabe, nahita ez Euskal kulturan bertsolaritza da Euskarari garrantzia gehien emaiten diona, beraz dantza egiten alda frantsesez mintzatuz, egiten alda pilota berdin portugesez edo rusianaz mintzatuz, atik bertsolaritza Euskarari gabe pixka bat mugatua da, beraz horrek pixka bat Euskal nortasuna plazaratzen du eta indar hori badu bertsolaritzak. Eta mezu bat beraz entzule horri, inoiz etorri ez den entzule horri, zer eskaintzen du bertsolaritzak? Jakazak, haugi gure ikusterat, eta nik uste goxatzeko parada izanen duk edo izanen duen, haugi.